Amilena fenomeno natural bat da, Anboton gertatzen dana. Haize batek ekartzen dauen laino bat, eta laino horri edo haize horrek adierazten dau aldaketa. Orduen, Amilena proposamena sortzen da gogo horretatik. Eta aldatzeko gure bizitzeko era, eta batez be elikatzeko era, eta zelan bizitzen dugun gu kultura eta hainbat gauza. Orduen, elikadura buru jabetza eta feminismoa gorpuzteko jaiotzen da Amilena. Amilena ere kultur plaza izango da, ez bakarrik kultur eskaintzarako, kultur sorkuntzarako eta transmisiorako espazioa ere izango da. Eta modu transbertsal batean ere landu nahi duguna. Orduan gu hemen gaude eta etorri nahi duzunean,